Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, algebraren blokearen birpasatuko dugu selektibitaterako. Algebra blokean, ariketa ohikoenak dira sistemaren eztabaida, beste bideo batean dago, hemen ezkegiko dugu, eta determinanteen propietateak, hemen ere daude. Orduan, orain, beste ohikoen bat egingo dugu, matrizia alderantzizkoari buruz. Egingo dugu, 2022ko ohiko deialdiaren B bat ariketa. Ariketa hau da, A matrizea parametro baten menpe dago, M parametroen menpe, eta A apartatuan, esan behar dugu, ze balioetarako existitzen da alderantzizkoa, edo ze balioetarako ez da existitzen alderantzizkoa. Alderantzizkoa existitzeko determinantea desberdin 0 izan behar da. Orduan, haren determinantea kalkulatuko dugu. 2m per bi bider minus lau m, orain, 0, lau, eta negatiboak, 0, 0 eta minus 2m. Berdin 0 egingo dugu, aberean noiz ez den existitzen. Jarriko dugu ondo, 2m berbi, ken 6m, gehi lau, berdin 0, simplifikatu aldugu zati bi, bai, edo formula zuzenean, eta bi balioak hartuko ditugu. Bat eta bi ateratzen dira. Bai? Eta gero esaldia idatziko dugu, ezta? M berdin bat edo M berdin bi denean, ez dago, edo ez da existitzen, haren alderantzizkoa. Bai? B apartatuan, egin behar duguna da alderantzizkoa kalkulatzeko M berdin 0 denean. 0 ez da bat eta ez da bi, orduan existituko da alderantzizkoa. Gogoratu, alderantzizkoa kalkulatzeko egin behar duguna irauliaren adjuntua edo adjuntuaren iraulia, berdin da, eta zati determinantea. Bai, horregatik 0 denean ez da existitzen. Bale, lehenengo urratsa, determinantea kalkulatzea. Egin alduzue 0, 0, hemen minus bi eta determinantea egin, edo aprobetxatu aldugu hemen daukagu M-ren menpe. Eta M 0 bada, 0, 0, lau, orduan lau izango da determinantea, zuzenean determinante egin barik. Gero, hurrengo urratsa, iraulia. Nik egiten dut beti iraulia lehenengo eta behin. Iraulia da, lehenengo zutabea 0, 0, bi, lehenengo errenkada parkatu 0, 0, bi, lehenengo zutabean kokatu 0, 0, bi. Bigarren errenkada, bat minus bi 0, bigarren zutabean. Eta hirugarrenean 0, bi, bi, hemen. Orain, irauliaren adjuntua egingo dugu. Irauliaren adjuntua egiteko, lehenengo elementua egiteko, kentzen da lehenengo zutabea eta lehenengo errenkada. Geratzen da hau. Kasu honetan, minus lau. Bai, hau kalkulatzeko, kentzen da bigarren zutabea eta lehenengo errenkada. Geratzen da 0 eta minus lau. Baina kontuz, hemen minus elementu bakoitietan, bai, aldatzen da signoa. Kasu honetan, erronbo posizioetan. Hiru bider hiru bada. Orduan, minus lau jarri beharrean, lau kokatu behar dugu. Hemen, horrela jarraitzen dugu, bai, 0, minus minus lau, plus lau. Bai, hemen, bi, baina aldatu behar dugu signoa, minus bi. Orain, tiki tiki, 0, minus bi. Eta hemen ez da aldatzen, orduan, minus bi geratzen da. Edo ez, itxaron. Kentzen badugu hau eta hau, ez, parkatu, da, 0 eta 0, signo hau, egin du txarto,
0 bider bi 0 eta bi bider 0, 0. Orduan, 0. Orain, hau, 0 minus bi. Baina aldatu behar dugu signoa, orduan plus bi. Venga, orain, ja, hirugarren errenkada kendu, lehenengo zutabe, hemen, bi. Orain, bigarrena eta bigarrena, 0, 0. Eta hirugarrenean, lehenengo hau 0 direnez, 0 izango da ere. Bai? Bakarri falta zaigu, alderantzizkoa egiteko, zati lau, zati determinantea egitea. Eta orduan, alderantzizkoa izango da, minus bat, minus erdi bat, ez da, bi laurden, erdi bat, 0, erdi bat, 0, 0. Hau izango da, alderantzizkoa. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik, eta gogoratu, sare sozialetan eta bugurrian jarraitu jakindun.